Lehertu da festa Tolosan, ostegun gizonak agintzen baitu inauteri asteburuaren hasiera bertan. Gaurtik asteartitara bitartean, ostegun gizonetik asteartitara bitartean, jai izango dute Tolosan eta urtero bezala plaza bete jende zela lehertu da zoramena, aurtengoan Berazubi auzoari independentzia eman da. Buenas tolosadas, me llena de orgullo y satisfacción en el día del Juresgoto ser el encargado del acto solemne que vamos a vivir. Corría el año 1965, cuando se terminaron de edificar las viviendas últimas de un barrio con carácter, un barrio con personalidad propia, un barrio unido culturalmente a España y también de manera sentimental. Prueba de ello es que mantienen sus fiestas patronales en una fecha grande para todos los españoles, el 12 de octubre. Siempre habéis estado, Berazubi, en nuestro corazón. Por ello, en nombre de la emérita reina Doña Sofía y en el mío propio declaro, desde el día 8 de febrero de 2018, proclamo la independencia del barrio de Berazubi, desanexionándose así de Euskal Herria. Hola, Berazubi, independiente Joaz. Berazubi elkartea izan baita, aurtengo inauterietako kutxuna eta hango kideek bota baitute txupina. Prozesioan joan dira udaletxeraino, nazarenoak eta legioko kideak, baina ez da Tolosa inauterietan murgilduta dagoen Euskal Herriko toki bakarra. Izan ere inauteriak Nafarroara ere iritsi dira, Iruinean zehazki pasaden asteburuan kaldereroek hartu zituzten Aldezarreko kaleak eta bihar berriz Maritrapu izango da protagonista. Nabarrerian arratsaldeko 7:00 bere pregoia emango du kolorez betetako asteburuari hasiera emateko eta Nafarroatik Bizkaira jota Bilbon konpartsek eta udal ordezkariek Parolin eta Zarambolas aurkeztu dituzte. Inauterietako ikono nagusiak izango direnak Parolin Mikel Martinez aktore eta ostalaria izango da, Zarambolas aldiz Labasu raperoa. Larun batean desfile nagusia egingo dute Bizkaiko hiriburuko karriketan. Eta toki gehiagotan ere ospatuko dira inauteriak gaurtik aurrera, Lantzen, Goizuetan, Lesakan, Mundakan, Uztaritzen, Unanun edota Zaldu ondon besteak beste. Inauteri garaia, festarako garaia izaten da gurean, baita sarkasmorako edo ironiarako egunak baliatzeko unea ere, eta nola ez gizarte kritika egitekoa. Gurean gaur ordea, beste albiste batzuk ere jaso ditugu eta hoien aurrerapena egingo dugu lerroburuetan. Datorren asteartean jakinaraziko du Europako Giza Eskubideen Auzitegiak Igor Portu eta Mattin Sarasolaren tortura salaketen inguruko ebazpena. Otsailaren 13 da datorren asteartea, gurean torturaren aurkako eguna. 2008an atxilotu zituzten Portu eta Sarasola eta Espainiako estatuaren aurkako salaketa jarri zuten Estrasburgon. Lehenik, Gipuzkoako probintzia auzitegiak zigortu zituen 4 guardia zibil haiek torturatu izana egotzita, baina absolbitu zituzten gero Espainiako auzitegi gorenak lehenengo eta konstituzionalak ondoren. Defentsak argudiatu du bi auzitegi horiek ez zituztela ikertu tortura salaketak eta horregatik erabaki zuten Europara jotzea. Atxilotu eta 17 ordura ospitalera eraman zuten Portu, zauri larriekin, inkomunikazio aldia amaitzean. Sarasolak ere salatu zituen torturak eta berak emandako azalpenek bat egiten zuten Portu auzi medikuei azaldutakoarekin. Biek zituzten zauriekin eta atxiloketarekin lotutako beste xehetasun batzuekin. Alfredo Pérez Rubalcaba zen orduan PSOEren gobernuko barne ministroa, Guardia Zibilaren bertsioa bere egin, eta esan zuen atxiloketa unean ihes egiten saiatu zirela Portu eta Sarasola, eta horrekin lotu zituen zauriak. Porturen mediku txostenak baina kontrakoa zioen. Ezkerraldean saiets bat hautsi ziotela, begian hematoma bat zeukala, eta horrek esan nahi zuela kolpe zuzen bat eman ziotela. Gipuzkoako auzitegiak frogatutzat eman zuen Portu eta Sarasola hainbat alditan torturatu zituztela, atxilotu eta gutxira erreka bazter batera eraman zituztela eta hasi zirela tratu txarrak. Intxaurrondoko polizietxean eta bidaietan ere jo zituztela berretsi zuen epaimaiak.
Gasteizko Legebiltzarrak ez du aintzat hartu memoria historikoaren lege proposamena, Eusko Legebiltzarraren gehiengoak hausnartu du memoria historikoari buruzko lege baten beharra dagoela, baina bozkatzerako orduan ez du gehiengoak aintzat hartu gai horri buruz Euskal Herria Bildu koalizioak aurkeztu duen lege proposamena. PSek eta EAJak EH Bilduri kritikatu diote akordioa bilatu ez izana testua aurkeztu aurretik. EH Bilduko Julen Arzuagak aurkeztu du frankismoaren biktimak aitortzeko eta dagokien erreparazio integrala emateko memoria historikoaren lege proposamena. Legebiltzarkideak azaldu du testuaren helburua zela gaiari buruz dagoen araudia bateratzea eta berme handiagoa ematea. Proposamen honek aintzat hartzen ditu biktimak babesteko nazioarteko legedia eta gomendioak, jasotzen du baita ere estatu mailan biktimen inguruko legedia eta baita ere memoria historikoaren inguruko estatuko legedia. Memoria historikoaren inguruan erkidego honetan egon diren beste esperientziak ere aintzat hartzen ditu, hau da, erkidego mailan egon diren dekretu eta legeak ekartzen ditugu baita ere lege hau egitean, biktimen egia, biktimen justizia, biktimen memoria eta reparazioa emateko. Hain zuzen ere, dekretu eta lege horiek ikusita, konturatzen gara frankismoaren biktimen errekonozimento eta erreparazioa partziala izan dela beti. Garai konkretuetan, zirkunstantzia konkretuetan, testu inguru konkretu batean gertatu behar ziren bortizkeri hauek edo giza eskubideen urraketa hauek errekonozituak izateko. Beraz, aurkezten dugun lege honek bide berri bat eskaini nahi die frankismoaren biktima guztiei, inolako baldintzarik, inolako epe mugarik, inolako nolabait testu ingurua edo zirkunstantziak kontutan hartu gabe. Planteatzen genuen leihatila iraunkor bat irekitzea, azken biktima errekonozitua egon arte, zabalik egongo zena. Inigo Iturrate legebiltzarkide jeltzalea oso kritikoa izan da EH Bilduren proposamenarekin. Kontrako botoa lotsarik gabe eman duela nabarmendu du eta gaineratu du proposamenak ez zuela aintzat hartzen Eusko Jaurlaritzak aurretik egindako lana. Areago baieztatu du gaur egun badagoela memoria historikoaren lege gisa jo daitekeen beste bat. Entzun zer leporatu dion Arzuagari. Aurkeztu horretik hitz egiten dozu, hemendik joko dugu, handik joko dugu, badakizu egiten, zergaitik hemen ez duzu egin horrela. Zergaitik prentsaren bitartez enteratu gara, zein da helburua? Benetazko lege bat egitea, benetazko erreparazioa ematea, edo propaganda hutsa egitea. Elkarrekin Podemoseko Jon Hernándezek gaiari heltzeko beharra nabarmendu du. Hernández ziur agertu da berandu baino lehen memoria historikoa arautuko duen legea onartuko dela eta ondorioz gaur ezetz esatea legea atzeratzea dela hausnartu du. Rafaela Romero legebiltzarkide sozialistak aitortu du etzaiola erraza gertatu kontrako botoa eman dutenen txandan hitz egitea. Legea beharrezkoa dela esan du eta aurka bozkatu badu araudi hori aurrera atera dadin bozkatu duela. Alderdi Popularreko Carmelo Barriok EH Bilduren proposamenaren kontra egin du. Argudiatu du ez duela bat egiten araudiarekin, gizartean hausturak sortu nahi izatea leporatu dio EH Bilduri lege itxura duten proposamenen bitartez. Euskal Herria Bilduren proposamenak Elkarrekin Podemosen aldeko botoa jasoarren, aurkakoa eman dute jeltzalek, sozialistek eta popularrek, eta beraz oraingoz ez dute memoria historikoari buruzko lege baterako eztabaidarik abiatuko Gasteizko Legebiltzarrean. Horren aurrean dezepzioa sentitzen duela esan du Arzuagak. Dezepzioa sentitzen dut, ezin dut besterik esan, hori da dakan sentimendua. Pentsatzen dut oraindik handiagoa izan behar dela frankismoaren biktimek sentitu behar duten dezepzioa. Abian dena autogobernu ponentziako eztabaida da Gasteizko Legebiltzarrean, oraingoz erabakitze eskubidearen kontzeptua eraman dute EAJak, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek, hori bai alderdi bakoitzak bere erara. Gurean gaur gehiago saioan erreparatu diogu gaiari, analisira jota, egoitza Askasibarren iritziz, jeltzaleak aldaketa txikietarako soilik daude prest, funtsean egungo egoera mantentzeko. Eta Euskal Herria Bilduren proposamenaren edukia interesgarria iruditzen bazaio ere, beldur da eztabaida Legebiltzarrera bugatuko ote den. Jeltzaleek neutena da, aldaketa txikiak ematea sakonean orain arteko eredua aldatu ez dadin, hau da, orain arteko kudaketa eredua arrisku potentzialak ikusi dituzte eta neutena da modu batean hori blindatu. EH Bildu agerikoa da nondik doan, proposamena publiko egin izan du asteburu honetan, edukia oso interesgarria egiten zait, berritzailea den neurrian, oso berria, kontzeptu eta elementu berri askoarekin,
baina nirik beldur bat, soberanismotik beldur bat ikusten diot. Edukia ona da, baina ez dakit nik halako ideiei begira edukiontzia egokiena den, eta bestetik beldurra ematen den Euskal Herrian da, eta berriro ere gertatzen hasi da, ebazteko aukera dago, eztabaida politikoa beti legebiltzarrean dauden alderdien inguruan pivotatzea. Beñat Zarrabeitiaren iritziz ausarta izan da Euskal Herria Bilduk mahai gainean jarri duen proposamena, baina bat dator Askasibarrekin eta uste du gizartearen aktibazioa ere beharrezkoa izango dela. Egia da, alderdiek euren marka eta euren zigiluarekin egin dituzela proposamenak, bat dator EH Bilduren proposamena berritzailea dela eta badaukala ere ausardia puntu bat, batzuk esan dezaketenaren kontrakoa. Nik uste dut erabaki duela terreno horretan EAJaren joko zelaian jokatzea, eta iruditzen zait erabaki ausarta dela, bazter batetik edo bankillotik kritika egitea beti asko errazagoa delako eta jokatzea erabaki duelako, baina uste dut guzti honek ezin duela aurrera egin, nahiz eta eztabaida politiko luzeak izan legebiltzarren eta ez baldin badago sozialki beste karril bat. Barakaldoko sindikatuek eta gizarte eragileek elkarretaratzea egin dute osalanen egoitzaren aurrean, laneko prekarietatea eta lan heriotzak salatzeko. Euskal Gehiengo Sindikalak abian jarritako dinamikaren barnean egin dute elkarretaratzea, joan den astean egun bakar batean 4 langile hil zirela, eta urte hasi denetik jada lan istripuz 8 lagun hil direla salatzeko. Istripu horien atzean prekarietatea dagoela salatu dute eta patronalari leporatu diote lan baldintzen kontura etekinak lortzen aritzea. Administrazioa berriz egoera hori gertatzen ustearen erantzule egin dute. Urte hasi denetik, urtarriletatik ona, 8 pertsona hil dira eta adibidez otsailaren batean 4 pertsona egun berean hil ziren lanpostuetan. Prekaritateak hiltzen duela, esateko ez dugula nahi lan istripu gehiagorik, aski dela, eta salatzen dugula ere patronalak duen jarrera, dala euren aberastasuna bermatu, kontutan hartu gabe gure bizitzan hor daudela, eta bermatu gabe hori. Eta gero ere beste aldetik administrazioek ez dutela hartzen behar den horrekin bukatzeko behar diren neurriak, kontrakoa kasu batzuetan bermatzen dute subkontratazioa eta hor dagoela. Krisiaren aurkako adinekoen plataformako kideak kalera atera dira Iruñean, Espainiako gobernuak pentsioei egindako 0,25ko igoera iseka dela salatzeko. 0,25%, bat. Iruñeko autobus geltoki zaharraren parean, goiz eta arratsaldez egon dira Fatima Bañez, Espainiako lan ministroak bidali dizkien urte hasierako gutuna jasotzeko. Izan ere, eskutitzoietan pentsioen 0,25ko igoeragatik Espainiako gobernuak ahalegin bat egin behar izan duela zioen Bañezek. Pentsiodunek ordea beste era batera tratatuak izatea nahi dute. Beste jarrera bat, jubilatu edo adineko nagusiei begira. Iruñerriko mankomunitateak hiri mugikortasun iraunkorreko plana aurkeztu berri du, Iruñea ez ezik, inguruko herriek ere parte hartzen dute plan estrategiko horretan. Helburua oinezkoei, autobus garraio publikoari eta txirrindulariei lehentasuna ematea da, ibilgailu pribatuarekiko mendekotasuna murriztearekin bat, hiri eredu berri bat bultzatzea alegia. Aurreko prozesu horretatik atatzen den zirriborro zero bat garatzea herriarekin. Guk ere uste dugu hau ezin dugula egin jendearekin partekatu gabe. Hego Koreako Pyongyang hirian lehiatu beharreko neguko joko olimpikoak hastear daude, diplomaziarik eta erraldoia egin ondoren, bi Koreetako ordezkariek bandera bakarraren azpian desfilatuko dute, bakearen jokoak bezala definitutako txapelketan. Orotara, 92 taldetako ia 3.000 kirolari arituko dira eta 102 lehiaketetan parte hartuko dute. Euskal Herritarrei dagokienez, inoiz baino ordezkaritza handiagoa izango da bertan, 4 kirolarirekin, hoien artean Dominengatik borrokatuko den Lukas Egibar donostiarra.